Nik hartu nituen abiapuntu gisa 3 gatazka. 3etatik bat izan ziteken lan ildoa, baina gutxi gorabehera 3ak begiratu ditugu. 3 horietatik bat litzateke nola azken hamarkada hauetan arteen eremuak, hitzak eta batez ere testuak hartu duen nagusitasuna, batez ere mediazio eta bitartekaritzatik, eta artearen inguruan kokatzen den horrek gero eta espazio edo azalera gehiago okupatzen duenean, ezta? Hortik abiatuz eta gero mediazioan zer idazten dugu, zer esaten dugu, zer ez. Hori da gatazka bat, bestea zen hitza eta irudiaren artekoa, edo adibidez testuaren materialtasuna, noiz den irudi, noiz den testu, eta hor batez ere arte plastikoek sortzen duten izaera hibrido hori, eta horren inguruko analisia. Eta 3. litzateke hitza eta idazkera, alegia idazten duten artistak, artea lantzeaz gain idazleak ere badirenak, baina batez ere idaztea praktika artistiko gisa, nolabait esateko. Eta lehenbiziko saioak egin genuen, ereduak eta referentziak bilatu, 3 agertoki horiek ikusteko. Eta saio berean, neure lekutik jarri nituen zenbait eredu, gatazka horiek zuzenean erakusten dituztenak edo nire lana zeharkatzen dutenak. Hortik hasita, hartu genuen oinarritzat Susan Sondagen interpretazioaren kontra, euskeratua, euskarara ekarria, Olatzo Talararen itzulpen batetik. Beraz, 2. saioan egin genuen atentzio ariketa bat, kasualki edo besterik gabe aukeratutako artelan bat erdigunean jarri eta protokolo moduko bat zuzendu horri begira, batez ere, ez soilik interpretazioa, baita ere analisia, kritika eta epaia alboratuz zer esan dezakegu eta hori idatzira ekarri. Eta azkenik, 3. saioa izan da berriro bueltatu nire praktikara, eta hain zuzen orain bertan ari naizenean ontzen argitalpen monografiko bat, nola egiten da hori, argitalpenek badute irudia, baina badute testua, zer da esatekoa, zer ez den esatekoa, zer narratiba mota baliatu ditzakegu, noiz da hizkuntza instituzionala, noiz da nolabait egilearen hizkuntza, muga horiek non daude, eta hortik nire gonbidatua izan da Miren Jaio, hain zuzen argitalpen honetan testuetako bat idazten ari dena, eta era berean bidei laguna.